Hustlers, sube. Niztu bezalakoa nintzen, araia, eskolako frikia. Nire ere bullying egiten zidaten. Baina gero tortillari buelta eman nion, eta orain ez da inor nirekin sartzen. Beldurtuta zaude, zergatik? Zure lagun bainaren hartu jarri zintu delako da? Edo jaunarekin akabatu dugulako da. Ez da, badakit zergatik den. Oso ondo dakizulako bere heriotzaren erruduna zu zeu zarela.